Gaia 1983an sortu zuten elektronikako enpresak eta gaur egun Gaia ezagutza eta teknologien elkarte bada. Sortu zen elektronikako elkarte bezala, baina teknologi arloan bilakaera bat izan du eta bertan barne hartu ditu sektore ezberdinak, elektronika, informatika, telekomunikazio, ingenieritza eta konsultoria eta gamifikazioko enpresak biltzen ditu gaur egun. Bere helburu nagusia da gure elkartea osatzen duten enpresen lehiakortasunean laguntzea eta horretarako zerbitzu ezberdinak eskaintzen ditugu, alde batetik talentuaren arloan laguntzen diegu euren beharretara egokitzen dian pertsonak prestatu eta bilatzera. Bestalde batetik ezagutza eta teknologia arloan IGIG-GIB-ko programen aholkularitza eskaintzen diegu eta elkar lan proiektuak bultzatzen ditugu, badauzkagu aliantzen arloa. Epe luzerako lankidetza bilatzen ditugu gure elkarteko enpresen artean eta beste sektore batzutako enpresen artean, marketing eta komunikazio arloan, bastante aktibo gera, sare sozial eta komunikabideetan. Gero nazioarteko zerbitzuak ere eskaintzen ditu. Azkenikan, networking edo lankidetzako ekintzak egiten ditugu, elkar ezagutzea eta elkar lankidetza bultzatzeko. Eraldaketa digital horretan sektoreak traktore izan nahi du, bultzatzaile izan nahi du, euren produktu eta zerbitzuak bai industriak digitalizatzeko, bai lurraldea digitalizatzeko, ikusten ditugu oso elementu klabeak diala. Digitalizazio prozesio hortan hain papel garrantzitsua izan da, pentsatzen dut euskararen edapenean ere hor presente egon behar gerala, ze gure enpresen produktu eta zerbitzuak industriara zuzentzen dira, lurralde ezberdinetara zuzentzen dira, interneten presentzia handia dakate, eta hainbisteko presentzia eukita, gure esfortzu bat egin beharko genuke sektore bezala, gure produktuak euskalduntzen, gure zerbitzuak euskalduntzen, eta horrekin batera gure industria hau gure hizkuntzaren edapon honetan ere bultzatzaile izaten. Bai, nik usten dut gu gera sektore honen traktore, bultzatzaile eta euskararen edapena ere guregan hartu behar dugu eta nik uste dut hor zer esan handia daukagula. Alde batetik, gure enpresen produktu eta zerbitzu horiek euskalduntzen, ze hauek industriara zuzentzen dira. Beste alde batetik, gure zerbitzu eta gure klasterraren zerbitzuak ere, pixkate euskara, bertan euskararen erabilera handituz, hori ere nik uste dut horre erronka badaukagula. Eta beste alde batetik izango nuke gure enpresetan euskara planak bultzatuz, euskararen erabileran sentzibilizatu eta eurek ere enpresako estrategien parte arditzaten. Nik uste dute oso tresna garrantzitsuak izan diala, bai gure produktuak euskalduntzerako orduan, bai dokumentu proiektuetako txosten ezberdinak itzultzerako orduan, nik uste dut oso tresna garrantzitsua, gainera kalitate honeko itzulpenak ematen dizkigute eta nik uste dut euskararen erabilera eta presentzia erraztu digutela. Gure lan munduan oso hitz eta hizkuntza tekniko erabiltzen dugu, eta horre arlo hortan euskarak pixkat muga bat ikusten diot, horre teknifikazio hortan nik uste dut lanketa bat daukagula orain dipendiente. Ohitura da gaztelerara jotzea eta ohitura aldaketa bat suposatzen du honek eta ohitura aldaketa guztia bezala hor lanketa handi badago egunerokotasunean euskara ere gure presente eukitzeko. Nik uste dut oso ekimen garrantzitsua dela, ze hor biltzen gera industria arloan garrantzia dakaten erakunde, zentro teknologiko, enpresak, danok biltzen gera bertan,
bertan zehazten ditugu ba, gure hizkuntza hedatzeko ba, helburu, ekintzak, eta bueno, ba, hoi edanak guk ere barneratzen eta bueno, definitzerakoan gure egiten ditugu, ez? Eta gure egiterakoan, ba, bueno, gero beti ere ba, hoien edapena errazten da. Uste dut, enpresa gehiagori eman behar diegula aukera, eta horre daude bezero, hornitzaileak elkartzen ditugu hor, eta azkenean elkar ulermenean hor sortu daitezke ekintzak ere, ba, euskaratzeko prozesu hortan. Industriak benetan sinisten badu euskaraz hitz egin eta euskaraz lan egiten nahi dutela, gure enpresak, euren produktuak eta zerbitzuak euskeratu beharko dituzte. Hor ikusten dut, ba, bueno, igual inditzazkegula jardunaldi, tailer ezberdinak ezagutarazteko, bueno, ba, enpresa horiek, traktoria dian enpresa horiek, benetan euskaraz funtzionatzea nahi dutela, eta orduan nik uste gure enpresak ere trakzionatuko ditugula. Esango nuke Euskal Herrian bizi gerala, ez? Eta bueno, ba, gure hizkuntza euskera dela, eta bueno, ba, gure gizarteak, gure industriak, ba, bueno, ba, bai, gazteleraz funtzionatzeko gaitasun eta aukerak izan behar ditu, eta bai gure herriko eta gu maite dugun hizkuntzan hitz egiteko eta funtzionatzeko aukerak izan beharko genituzkela.